Joseba López, zorionak, bigarren postua zuretzat gaur hautaunen, gainera taldeak irabazi du Mulurekin, egun aparta Kajarrarentzat. Bai, egun aparta izan da. Nola joan da eguna? Hasieran hasi gara bastante gogorez, lehenengo ihesaldi handi batean, hiru taldekide sartu gara, gero beste ihesaldi bat txikiagoz ni sartu naiz, bost lagunekin, eta azkenean harrapatu gaituzte, eta gero ja lasterketako azkenengo partean, ihesaldi handi bat egin dugu, zazpi ez, uste dut 6 taldekidekin, eta hor Mulu jo du, eta atxean kontrolatzen, eta esprinean bigarren, indarrakin heldu naiz, eta bigarren. Lehenengoa, bigarrena eta laugarrena, taldeari gauzak ondo ateratzen hasi zaizkio, Nafarroko itzulita gero, hemengoa pixkanaka bideratuta duzu dagoeneko denboraldia. Bai, pixkanaka bideratzen ari gara denboraldia, eta oso gustora. Zorionak, Joseba. Ni esker.